Arroltzaude zure herria arnasune baten parte delako? Ni egi esan oso arrona horrentako aresoar bakarra naizta nere bizin parte handi bat lehitzen ikendeten aukera auken nere launen artean aresoko euskalkin itzileko. Ni oso arrona uste lehitzen dena euskazikea, natan taima euskaz, eta batez lehitzarrez lehitzarrekin da, eta hoxe. Baina oso arrona lehitze arnasunea delako eta hortaz aparte bere euskalki daukelako. Ni bai oso arrona ez du beste euskaldunek bezala hitzekin, baina bai hitzekeu lehitzarrez eta lehitze seitzen du arnasgune bat izan. Zeitz berezi daude zuen euskalkietan? Guk lehitzeko euskalkin dauke marrubiri deitzeiula maurie, eta zueken areson? Guk marrubiri deitzeiu maraurue. Beste hitz bat dauke alatxarie, sari dola buruko zapie dantzarik erabiltzen duena txurie. Eta bestat izan? Asko zer gehiago daude, baina adibidez urtarrile, urteko lehenbiziko hilabetea, deitzeiu hilbeltza. Eguberrik heldu diela eta baldaukezue hitz berezirik horrekin lotuta? Adibidez, Mari Domingi, deitzeiula maimur. Eta olentzeri jorantzaro. Nire ustez lehitzen ez daude hitz gehiago, baina bai ikeula euskal mitologiako pertsonaiken kristen antzerki. Eta aresone bai, etortzen dio Olentzero eta Mari Domingi aldapa batetik eta euskal kantak kantatzek jau behiekin batea. Azkenik, nola ospatuko zenukete arnasgune bateko kide izatea lortuko bazenute? Nik adibidez ospatuko nuke familiekin gustora. Betire launekin ospatuko nuke, ze Ose ondia ingo lieke lauek arnasgune sartzea. Nik ospatuko nun ere inguruko euskaraz hitz egiten pertsona guztiak. Eta noski, Beti, euskaraz!